Bueno, vale, rengo izlaria Oier Etxebestera, bera Euskal Herriko Unibertsitatetik dator, klinika fakultatetik, klinikan lizentziatua da, mikrobiologian aditua, eta bueno, ingenieritza genetikoa, proteinak eta abarrazaldeko estudioa, beraz, nahi dut zen. Zerna, bai, ez da. Gombidearen arriskutsua egin digute, esan digute, eta izatu dezakegula gure aurkezpena, eta hori tartekaz entzera dugu zentzat arriskutsua, entzule entzat arriskutsua izan digute. Bai? Bueno, hori izte ezue izan burua, konzeptu desente, ez? Alde bat etik nik imitaria naiz, komentatu dute, baina gaur egun mikrobiologia irakaslea naiz. Eta iritsizan momentu bat, zinetan nire gutua bezikatu egin behar izan nuen, eta karrera lizentziaturan ikasketako guztia, guztia ez, baina parte handi bat alde batera utzi, eta gai berriak ikasten hasi behar izan nuena. Bai? Eta gaur egun, bueno, gene, nabartu nire euskera, dute ez pala hon, jenia erreko, ara ez zuzentzen di, eta proteinekin egiten du lana, eta jakin hori guztia, ba, mikrobioak eraginita sistema bezala, ez? Eredu sistema bezala. Hor da, bat zuen parentesi artean, izen burua dugu beraiekin jolaztu egiten dugu, baina eta pekaz sortatzen zaregun galdera aldean zizkoa da, ez ea, ez ote diren beraie gurekin jolaztean eriko. Aurreko aurkezpenetan komentatu dute, eta aurrengoetan gara esango dizuete, zientziara gero bidaiak egiten dugula, eta leku berrietan egonaldiak egiten ditugula eta bat, zentzu horretan ere bidea txika eta tipikoa da, ba, nire hildibei guztia ez da bima da, ia guztia, kimika fakultatean burutu delako. Atzerrian urte bete bakarrik egon naiz, bederatzi hilabete egon nintzen Madrilen, eta hilabete egon nintzen Alemanian, eta horren ondoren bere ara botatu nintzen kimika fakultatera, eta ordutik bertan dago. Unibertsitateko irakasle bezala, bi lan dauzkago, horrek ere komentatu dute, eta alde batetik, irakaskuntza, bai, hezkuntza, hor, berez, irakasgai ezberdinak ematen ditu, bai, klinikako paraduan, bai, masterra, eskaintzen ditugu lau master ezpetik, ba, honetako batean, klinikako polimeren buruzko masterra, baina bestetik ikerketa ere egin behar dugu, eta jendeari lagundu egin behar dugu, ikerketan hasiera egiten eta aurrera egiten. Gradua amaierako lana zuzen duz, maskara amaierako lana zuzen duz, doktorego tesiak ere gaindegin datuz, eta zuzen duz, baina esango duke ez dakit beste zintzera ere dago segongo diren edo ez, guretzat lanik zaiena da, finantziazioa lortzea, ba, geure ikerketak burutu alizat. Gero lortzen ditugun emaitza horiek, ba, aldizkari zientifikoetan eta argitaratu egiten ditu. Itzegin du mikrobioi buruz, eta mikrobioen barruan, badakizue, talde desberdinak daudela, hor badaude bakteriak, badaude virusak, guk onkoekin egiten dugu lan, eta hori guzti ez duen nintzen perretxiko egin dutitze ingo, nintzen onkio batzuekin egiten dugu lana, eta pentsatuko ez duen, osofekia gara, bai, osofekia gara, zientzialaria, gau asko ematen ditugu hor mikroskopetean, edo hor DNA-ekin eta proteinekin lan egiten, baina badago arrazoi bat onkioekin lan egiteko. Eta hor dakazue, dazkazue arrazoi batzuk, irudietan jasota. Ontio asko patogenoak dira. Gaixotasunak eragiten dituzte. Animaliak erasotzen dituzte. Zenbat espezie, ia extintziela ekonomi gaino. Eta frituak, aziak, landareak ere erasotu egiten dituzte. Hor ba, askazue adibide ezberdinak, hor ezkerrean zio zegoen txetan ikusi izan duzuela, zenbat alditan, bai, listunak kasu honetan zertzen da penicillium digitatum, izeneko espezie bat, laranja, infektatu egiten duena, baina hor herrian adibidez akazte magnaporte horita, ez egin pinizun zindezuen izen hori, baino magnaporte horita urtero, kalkulatzen da, gutxi gora bera, 500 milioi, bai, 100 milioi pertsone, beharko luketen eduki kalorikoak adina, galerak eragiten dituela, arroz landoak. Pentsatzen bat jende, jan alko duken, bai, infekzio horiek kontrolatzeko gaitasuna izango gara du. Hor bada okazu ere, gariaren beste patogeno bat, eta eskurian bada okazu ere, hartoaren beste patogeno bat. Bai, oso xelebrea da, Lago Mailiz hori, Mexikon adibidez jan egiten dute.
bai, tradizioz, beraien tradizio, osea, gastronomikoaren barruan sartuta dago eta elikagarria da. Ez hori bakarrik, kontuen ere badaukate beste alderdi bat. Osea, Karolin Pestel egizke izena aipatzen baldin badizue, bueno, gehienak igual ez duen esentu, baina asko entzunda izango duzue. Bai? Ogia prestatzeko, gara arloa prestatzeko, erabiltzen den. Onte da. Bai, bioteknologian, zenbait konserbagai, antibiotiko asko, penizilina hitza, entzunda izango duzue, era masiboan sintetizatzen zen, denengo antibiotikoa izango da, bueno, hori da, Mendebaldeko herrialdeen bertsioa, ekialdeko herrialdeek, bai, sobio pasatunean adibidez, beste antibiotiko batzuk garatu zituzten, bigarren garapen mundiala dela, hemengo parte horretan, bai? Baina gu adibidez, saiatzen ari gara gaur egun, Euskal Herriko ibai desberdinen estuarioetan isolatzen ditugun ontuetatik, ea horietako batzuk aplikazio bioteknologikoak izan ditzaketan, ez? Kontutan eduki itsasoan, bai, bizi diren ontioak, gatz kontzentrazio handitan bizi dira. Beraien proteinak horretara, inguruen horretara, moldatu egin behar izan dira. Eta zenbait baldintzatan, bioteknologian egokiak izan daitezke, pigmentuak lortzeko eta bar eta bar lortzeko. Eta hor ikusten dituzue, isolatu ditugun, ontio batzuen adibideak. Ez dira bakarrak, 200 eta piko, 300 eta piko lortu ditugu. Bai? Baina horiek guztia isolatu ditugu gramo batetik, sentimento lagin batetik, gramo batetik. Beraz, pentsa, gaur bakarrik kontiola gaude, gero bakterioak gero da gaude. Pentsa, espazio oso txikian, ez, ze anistasuna dago. Bueno, adibide txiki bat, aprobetsatuz denbora dudola, adibide txiki bat, egiten dugunaren adibide txiki bat jarriko dizuet. Bai, horra, eksikazue horietako batzuk, kasu honetan korroia gaztazue, lokarria gaztazue, kolestendean dira. Bueno, imaginatu momentu batean, gela honen argiak, gela honetako argiak itzalbiten ditugu. Eta nik zutako norbait duen dagoen jakin nahi dut da. Bueno, aukera bat izan daiteke, oinetako florestenteak edo motxila florestente bat jartzen. Bai? Bate matetan pagin dutake, eta motxila hori kendu edo oinetakoak erantzen egin ditzake, eta hori nik argia ikusiko nuke, pertsona hori beste leku batean dago ditzake. Baina hori izbara gertatzen, eta gauza berdinean geneekin egiten bat duen dugu, guk zelula barruan proteinak nuk kokatzen diren eta nola mugitzen diren jakin dezake. Geure kasuan, ba, guk laborategian erabiltzen dugun ontioak, ba, ontio nagusiak, ba, bueno, manipulazio genetikorako prestutasun handia daka eta gutxi egiten dugun, gutxi egiten diguna ideguna egiten, eta horra kasu ez gene bat, eta gene hori guk manipulatu egiten dugu, ba, egizu ez gene guztiak, hasierako kodoi bat egin, bai, hiru nukleotido espezifikoekin azten gara, A, T, G, zaki biologia guztiak eman zuen ere, pentsatu dut ezet, baina biologia eman zuen hor, bai, jakin dut zuen, eta gero badago stop kodoi bat, genearen amaiera markatzen dut. Stop kodoi hor horren aurretik, guk geneari beste gene bat sartzen dugu. Hor jarrita hor dut zuen, berrez adierazita, eta GFT itzanek. GFT horrek egiten dio erreferentzia proteina fluorescente berdeak. Bai? Beraz, gene horrek, bigarren gene horrek, proteina fluorescente berde bat kodetzen du. Bere garaian, gene hori marmoka batean aurkitu zuten, marmoka, fluorescentzia sartan marmoka bat, bai, identifikatu zuten, zeitan fluorescentzia hori ematen zuen, proteina kodetzen zuen genea, eta isolatu egin. Eta gaur egun guk biologia molekularra hori guztia erabili dezakegu, eta genei, aztertu nahi ditugu proteina kodetzen dituzten genei, itxasi egiten dizkio. Claro, nik genea manipulatu baldin badut, hortikan sortuko den RNA mezularia, gogatu transkripzio izeneko prozesua, gero itzulpena dago, eta sortuko da proteina kimeriko bat. Nik aztertu nahi dudan hori, hori dagoena, eta itxasuta fluorescentzia berdea izan hori. Bai? Pentsa, ez dago bakarri proteina fluorescente berdea, dago proteina fluorescente gorria, proteina fluorescente urdina, proteina fluorescente horia, kolore desberdin ezberdineko proteina fluorescentea. Nola iritsi gaitezke? Ba, hor dakazu, ontio baten zelula, eta hor, borobitik ikusten dituzuen, berde intentsua goz eta gorrez ikusten dituzuen borobitik horiek, dira batetik mintz nuklearra, nuklea ikusten ditugu, eta gorrez ikusten dezuena da nukleolo. Nukleoloa da, nukleoaren barruko, ganglo edo zati. Bai? Eta hor dut iritsi gaitezke, proteinen arteko, harreman funtzionalak, elkarrekin dauden edo ez, eta berez hau bideo bat da, gero baten baten nahi baldin badu, erakutsiko dio, postrezesioan, eta ikusi daiteke mitosi
prozesua. Bale, eta horrela ikusi dezakegu, prozesu zelula ezberdinak gertatzen direnean, proteinak nola mugitzen diren zelula bat. Hiru, uste bai azkero bintzat, hiru aholku bukatzeko, da bukatzen dut, bai, gehiagin bukatu nahi zen, ez da nire erro, Hiru gazta bat, aztu gurasoek esaten dizuena, batzuetan eta posibili izaten, guztoko ez duen zerbait egin. Esango dizu bete, bete harrekin dituena, honekin oso ondo biziko zara, guztoko ez duen zerbait aukera. Ezin besteko da, guztoko egiten ez duena, guztoko izatea. Bai? Bestela, beharko ez duen, inbertitu bat ez duen denbora guztiarekin, egin bat ez duen milar guztiarekin, ez bada ez duen guztoko, zai egin izango da aurrera egin. Bai? Gogoratu pertsona garela. Horrek implikazio asko dauzka, ez dakar denborari horri buruz hitz egiteko, baina akatsak egiten ditugu eta horrela ikasten dugu. Ez dut bildurrik akatsak egiteko, eta batez ere ez dut bildurrik galdetzeko eta ulertzen ez duzuela esateko. Bai? Eta hirugarren aipatu dute horretik, bakoitzak ere bidea egin badu. Bai, esan dute horretik, inork ez dizue lana zego egin, norberak egin badu, norberak mintzatu badu, norberak egin badu. Bale? Eta hori espanak, nizte.